Aizu, ez dakizu zer kontatu didaten Luziari buruz. Asmatzen duan. Larrutan egin duela norbaitekin eta orain esaten duela ez zuela nahi. Betikoa, lau tekila tragoska edaten dituela eta jakina. Aurreko egunean Rakel bezala. Ez du nahi eskua sartzea, baina bat balitz bezala janzten da. Bai, hala da. Kexatu eta kexatu, baina merezitakoa izan du. Emakumeen aurkako indarkeria biktima zalantzan jartzen den delitu bakarra da. Alda ezazu, azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Joan Salsak disko berria dakar, beste genero batzuen saltsa bertsio handiak eta gai propioak biltzen ditu euskaraz eta gaztelaniaz. Taldeak abenduaren 11an aurkeztuko du disko berri hau Iruñeko zentralaretoan. Ez itxaron gehiago eta erosi zure diskoa eta sarrerak osopolita.org eta lastur.org webguneetan. AEK Euskara ikasteko bide lagun onena, Euskara maila egiaztatzeko azterketak prestatzeko ikastaroak. Astean egun bakarrean, azaroaren 28tik aurrera. A1, A2, B1, B2 eta C1 mailak. Informazio guztia 948-210-433 telefonoan eta AEK Euskaltegietan. Izena eman AEKan. Pedro Txokarro gailu elektronikoak. Erlojuak, estazio meteorologikoak, irrati aparatuak, iratzargailuak, kalkulagailuak, bluetooth, bozgorailuak, musika kaskoak eta entzungailuak, bizarra mozteko makinak, walkie-talkieak, telefono inalambrikoak, tentsiometroak, hori guztia eta askoz gehiago. Gainera Pedro Txokarron, Casio, Suunto eta Sanjean marken banatzaile ofiziala gara. Zadoz ezagutzera, arreta pertsonalizatuak jasoko duzu. Zabalgunean Pedro Txokarro, Leire kalea 19. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Euskal Herria irratian, Metrópoli Forala. Eta 4 minutu dira eta ordu hori ez daguzagu Irrintzidorreko Euskal Herria irratiko estudio nagusiko erlojuan, baizik eta eskumuturrean daukagun honetan. Zer dela gauza, bada gaur ez kaudelako Irrintzidorrean, ez kaudelako Euskal Herria irratian. Badakizue, denboraldi honetan alegin berezi egiten ari garela, pandemiaren ondotik eta Irrintzidorrearen birgaitzearen ondotik berriro gerturatzeko zuengana. Uinen bitartez egunero egiten dugu, baina gustatzen zaigu fisikoki ere hurbiltzea gure komunitatearen gana, euskal jendearen gana. Astean behin gutxi gora bera irteera egiten ari gara, txangoa egiten ari gara, eta gaur hiriburuzagitik Antsoainera etorri gara, Ezkaba ikastetxe publikora hain zuzen ere. Goizeko
7:30 iritsi gara, ordu horretan, Xabi Atezaina, bere lankideren bat, eta inor gutxi gehiago geneukan ikastetxe honetan. Aldiz, orain mukuru beterik daukagu. 9:00 enekantaken kantu bat entzun dugu, bozgorailuetatik, eta arrapaladan sartu dira irakasleak eta batez ere ikasleak. Urdurita kantari batzu, beste batzu logure aurpegiarekin, makarrak begietan. Gustatu zaigu hori guzti hori ikustea, gerturatzea haiengana eta erakutsi ahal izatea, haietako batzuei zer den irrati bat, eta gainera aukera ematea haien gurasoei hori guzti hori etxetik eta bideo streaming bitartez ikusteko. Izan ere, gaurko saioa berezia izanen da, ez dugu soilik eginen irratsaioa, nolabait ere telebista saioa ere izanen da, berriz diogu, gure kamera dimentsu erosi berriekin, sistema zoragarri honekin, bideo streamingean ere eskainiko dugulako euskalherriairratia.eus webgunean, hor entzuterik eta ikusterik izanen duzue. Beti bezala, 98.3an ere entzuterik izanen duzue, falta zena, hori da gu garena, irratia batez ere ez gehiago. Gainera, Antxoainera eta Ezkaba ikastetxe publikora egun berezian etorri gara. Batetik gaur azaroaren 25 da, indarkeria matxistaren aurkako eguna, horren inguruan ezinbestean hitz egin nahi dugu gaur, eta urteko gainontzeko egunetan ere bai, baina bereziki gaur, esan gabe doa, eta injustu hori egin alaia izateko, gurekin izanen dugu Antxoaingo udaleko berdintasun teknikaria, Sara San Julian Anderea zuzen ere, eta aurrekin eta irakasleekin ere horretaz hitz egin dugu, baina ez zaigu atzentzen, halaber Euskaraldi bete-betean gaudela, abenduaren 2 arte iraunen baitu horrek, eta hartara Euskararen inguruan eta ikastetxean hori nola jorratzen duten, eta hori ere izpide izanen dugu gaurko saioan. Edo nola ere, gai mordoa daukagu, alik eta lasterren hasi nahi dugu, eta asteko historia pixka bat eginen dugu. Izan ere, ez dakit entzulio jakinen duzuen, baina D ereduko lehendabiziko lerro publikoa Iruñean sortu zen, Iruñeko udal ikastola izan zen, eta ikastola horrek astapenetan lehendabiziko ikasgelak hain zuzen ere Antxoainen euki zituen. Hemendik Ezkaba ikastetxetik 500 metrora, Gazte Berriak horre taldeak hor zituen etxabe batzuk, eta hoien ondoan etxaberen bat utzi zioten udal ikastolari. Gero hor alboan txintxarrez beteriko zelai batean aurre fabrikaturiko etxola batzu jarri zituzten, aurrak hor ibiltzen ziren jostaldian eta artxintxarren artean, bazegoen hor makaldi bat eta hor putzu erraldoi bat sortu zen, eta hor ibiltzen ziren ere jolasean, astapen gogor xamarrak izan ziren, baina aurrera egin zuen horre guziak, eta egun D ereduko hainbat lerro dauzkagu, Iruñean, Iruñerrian, Nafarroan, Euskal Herri osoan, aitzindariak horiek izan ziren. Historia egin nahi izan dut, etxipenetik pixka bat ateratzeko, irudipena daukata hainbatetan txarrean soilik zentratzen garela, eta fokoa zabalduta batzutan ikusten dugu zenbat egin dugun aurrera hainbat alorretan, ezta? Hainbat gurasoren, aurren, irakasleren hizkuntza eta hezkuntza komunitate osoaren aleginaren bitartez. Eta horretaz gain, aipatu nahi izan dut hori, batetik, ni neu ibili nintzelako udal ikastolan hemendik 500 metrora, eta Antxoaineran atorren aldiro horrelako oroitzapena freskatzen zaizkidalako, eta horretaz gain, orain zuzendaritzako kideak elkarrezketatuko ditugulako, eta zuzendaritzako kide horietako batek ere han ikasi zuelako. Ezkaba ikastetxe publikoko ikasketa buru, Ana Okon, egunon? Egunon. Zu ere ibili zinen, ez da? Mississippi deitzen genuen putzu horretan Katiuskekin? Bai, ni egon nintzen hor, zuka aipatu duzun gelatxo horietan. Bai, eta oroitzen naiz putzuaz, nik uste dut ikastolan egon garen guztio putzu horretaz oroitzen gara. Hemengo peña ere izen horre dauka, El Txarko. Bai, eta zerbaitegatik da. Eta zerbaitengatik da. Hori da. Tuite bat, txio bat ikusi genuen atzoa, zuzen ere hori zioen, putzu horren argazki bat, eta zerbaitegatik deitzen da Antxoaingo peña El Txarko. Ez da horrelako putzuak erra sortzen direlako bazter hauetan. Ze egoera, edo ze azpiegitura urriarekin, eta bai, baldintza gogorrekin egin ziren astapen horiek, baina ze oroitzapen gozoak dauzkagun alere, ez da? Bai, nik uste dut, baiet, hor egon lago guztiak, gogoz eta oso modu, ez dakit gozogarrian, oroitzen garela ikastolako urteetaz. Hemen etortzen diren bakoitzean, hemen izan ditugu
beste kide batzuk ere ikastolakoak, oraintxe bertan zuk Guraso agertu izanen duzu. dira, batzu, Batzuk ezta? gurasoak, beste batzuk irakasle, beste batzuk orain zuk agurtu duzuna zaindaria, bueno, balitugu. Bai, konparaziora aurreko zuzendaria, Izaskun Gomez, Udal ikastolako ikasle hoia zen, San Francisco egungo zuzendaria, San Francisco ikastetxe publikoko egungo zuzendaria ere bada, Nekane Lasa, bueno, hor badago zerbait, ez da, kate bat eta kate begiak. Bai, asko bukatu dugu, ez dakit zergatik, hor hezkuntzan. Ederki, bada gurekin daukagu alaber, ikastetxe publiko honetako, Ezkabako zuzendaria, Jaion Altuna, zuetzara Udal ikastolako veteranoa, baina berdin maite zaitugu, argi gera bedi. Bai, horre iguko dizute, bai, badaukazu, ezta? Bai, egunon, ni naiz Udal ikastolakoa, baina, bueno, helduagoa nintzela, hasi nintzen euskara ikasten, hain zuzen ere Gasteizera joan nintzenean magisteritze ikastera, eta hor, bueno, burugogor egon nintzen JFuego ikasten, eta, bueno, pues, 5 urtetan ega atera nuen, eta egia da hori da, gidatzeko karneta ateratzen duzun bezala, ez? Naiz eta ega gainditu oraindik ez duzu oso ondo hizkuntza menperatzen, baina berehala deitu ninduten Lesakako ikastetxera lan egitera joateko urte osoa, eskerrak gorputzizik eta ematen nuela, orduan aldez aurretik oso ongi prestatu behar nituen jolasak eta nola azaldu eta ikaslekin zer hitz egin eta hori guztia prestatu behar nuen, baina egia da gero, bueno, pues hor sartuta, behin irakaskuntzan sartuta ikasi nuen, eta, bueno, pues gaur egun oso arro nago, ez? Euskaldun berria naiz, baina arro nago, bai. Eta gu ere arro horrelako jendea egoteaz, izan ere, badu meritua duenez, jada, bada hori, ikasketak egiten ari zaren bitartean unibertsitatean 5 urtean egateratzean meritu ikaragarria dugu, seguru asko anak eta biok daukaguna, baino handiagoa, beraz aitortuko dugu hori ere. Noizte izabiltzate, zuzendaritzan, bikote? Bueno, pues hau da, gure bigarren ikasturtea, duela 3 urte izendatu gintuzten, eta hau da gure bigarren ikasturtea. Eta hori, bueno, pues esan behar dugu ikasturte honen hasiera lasaiagoa izan dela, egia esan. Ikasturte hasierako jarraibideetan, ja hezkuntzatik bidaltzen diguten jarraibide horietan COVID hitza etzen inondik ere agertu. Zelurra hartzea duela 2 urte pandemiaren erdian, ez da, zuzendaritzara. Hori da, eta bueno, ez zegoen ja musukoarekin etortzeko beharrik eskolan, orduan, bueno, pues hasieratik egia esan lasaiago izan da. Gero ordutegi bera daukagu baita ere, ikasle guztiak batera sartu, atera, patiera hoieten gara, elkarrekin. Orduan, bueno, horrek asko laguntzen du kohesiora. Jarraituarekin ari zarete? Jarraituarekin ari gara, bai, eta aldaketatxo batzuk egin ditugu arratsaldeko ekintzetan. Aurten ikasle askoz ere gehiago apuntatu dira, iaz baino. Eta, bueno, pues momentu oso ongi, ari gara funtzionatzen, bai? Ari garela, ezta? Ederki, kokagaitezen pixka batana, zenbat ikasle eta zenbat irakasle ikastetxe honetan, Ezkaba ikastetxean? Bagara 53 irakasle, bai, eta 400 ikasle. Ez da gutxi, 400 ikasle, gobernatzeko hazienda, ez da erraza, ez da? Ez da gutxi, baina egia da, gero eta gutxiago garela. Bai, guk oso pozik gaudez iazko kanpainarekin, zen gure eskolan ez zen matrikula jaitsi, baina badakigu zein egoeretan gauden, eta... Bueno, demografia dena da, ez da, Antsoain bezalako herri batean, nik uste dut oroar Iruña herrian joera hori dagoela, sarrigurenen izan ezik, seguru asko, gainontzeko auzo eta herri gehienetan berantzako joeran gaude. Begira, serio jartzen ari ginen umore bat pixka sartze aldera 53 irakasle, zenbatek eman dute izena, Eguberrietako bazkarian, izan ere lehen zerrenda ikusi dut, bueno, ez dugu esan, entzuleek, entzuten ari direnek ez dute jakinen, baina saioa egiten ari gara irakasleen gelatik, gela txukun bat daukate, osongi atondua, eta horre beste hori ikusi dugu, ez da? Abenduaren 22an bazkaria, eta hor izen batzu aziren. Bai, ez dakit oraindik denek eman duten, baina ez dakit 20 bat egongo gara, bai. Espero dugu gehiago izatea. Bueno, ederki. Beste berezitasun bat, ikasturte honetakoa, Jaione, aurre fabrikaturiko etxolak edo eraikinak gibelean usterik izan duzuela, izan ere aipatu dugu duela
45 urte gutxi gora bera, nola ari ginen etxola aurre fabrikatuetan hemendik gertu udal ikastolan, eta hemen iragan ikasturtera arte, antzeko zerbait euki duzu, ezta? Eraikin nagusia, sendoa txukuna, eta alboan aurre fabrikaturiko 2 solairuko alako eraikin beresi xamar bat. Bai, duela urte batzuk, hori, lehen aipatu duguna, jaiotze tasa oso altua zenez, Antxoainen, eraikina nagusiaren ondoan modulo batzuk egin ziren, eta egia da modulo horiek zirela urte batzutarako, baina egia esan nahiko zartuta daude. Gure asmoa zen, zuzendaritzan sartu ginenean, gure asmoa zen ja irakasle gozoa eraikin nagusira ekartzea, baina koronavirusarekin eta esan ziguten saiatu behar ginela ikasleak alik eta sakabonatuago izaten. Hori dela eta iaz bai mantendu genituen, baina aurten ekarri ditugu ikasle guztiak eraikin nagusira. Egia da, hemen beti goxoago gaude ez, kohesioa lantzen da, bai, zen irakasle guztiak eta ikasle guztiak eraikin nagusian egonda, hurbilago gaude. Eta, apimak eskatu zigun horiek erabiltzea, bai, bilerak egiteko, baita ere, asko laguntzen digu eskolako apimak, beti, erraldoiak prestatzen, edo lentzeroa konpontzen, Mari Domingi, eta Laitxo, eta, Zardun eskatu ziguten gela horretan beraiek izatea, gordetzeko gauzak eta bilerak egiteko, eta momentuz haiek erabiltzen dute. Ederki, baina bada aurrera pauso bat, ez da, ikasle guziak egon alizatea eraikin nagusi eta txukunago honetan, kohesioari dagokionez eta bestelako baldintzei dagokienez ere bai. Aipatzen ari ginen berritasun bat hori dela ikasturte honetan, bestea, eta guraso elkartearen laguntza zain zuzen ere eta ardurapean, sukalde propioa estreinatu duzuela, gero mintzatuko gara sukaldeko arduradunekin, baina da aurrera pauso itzela, ez da, ikasturte honetan estreinatu duzuen hori, Ana? Bai. Egia da, asko eskertzen dugun zerbait dela, ez? Nik eta batez ere, bazkaltzen gelditzen direnak zen, ez da gauza bera, transportatutako, garraiatutako bazkaria izatea edo bertan egindakoa. Eta, ez dakit gaur usaindu duzuen, baina askotan ere nabaritzen da usain goxoak, bai. Sudurreratzen da pasillo hauetatik. Gainera, zutabiok, Ponpaeloren seme alaba gara. Asko aldatu da, ez du zer ikustekorik, ez? Eta esan dut, sukaldean eginen duzu, eta badago beste enpresaren bat, horren oinordeko dena, eta bestelako menuak eta bestelako janaria dago, baina garai haietan, urrutziko kontua. Bai, ni gainera ez naiz inoiz jatun ona izan, eta pentsasazu jantokian. Ni ere bere xixamarra nintzen, beraz hortik atera kontuak. Dagoeneko ikusten dugu, atean badagoela aur talde bat, 6. mailakoa sartzeko irrikitan, beraz, amaitzeko ikastetxe honen inguruan, Jaione, ze berezitasun dauka, ze nortasun berezi dauka Antxoaingo ikastetxe publiko honek? Herriko eskola gara, beraz hurbileko eskola, sentitzen gara egia esan oso mimatua hemen, ze gure eskolaren ondoan bai daukagu igerilekua, kiroldegia, frontoia, antzerkia, musika eskola, udala hemen bertan, orduan egia da hori oso mimatua sentitzen garela eta oso lagunduta. Irakaslegoa bertakoa da, herrikoak dira, gehienak, baditugu batzuk artikatik etortzen direnak, ezkabatik baita ere, baina herriko eskola da. Eta hori beti zerbait oso positiboa da. Kilometro zeroko irakaskuntza, erragun horrela, ezta? Gu kilometro zeroko kazetaritza egiten dugu. Hori da, gu bezala, orduan. Ederki, Jaione Altuna naukon, mila esker egiten duzuen lanarengatik, eta mila esker gure mikrofonoetara gerturatzeagatik, alaber mila esker saio hau egiteko eman dizkigu zuen errazasun guziengatik, indikatibo bat, lankideok otoi, eta berehala egiazko protagonistak izanen ditugu gurekin, izan ere oso ongi dago zuzendaritzako kideek hitz egitea, baina ikastetxe batean nortzu dira protagonista, nortzu dira garrantzitsuenak, ikasleak zalantza izpiri gabe. Beraz, behar bezala aldaketa egiteko sartuko dugu indikatibo labur hori, eta berehala dauzkagu hemen hizketan, edo ukiko ditugu hemen hizketan, gure mikrofonoen aitzinean, 6. mailako ikasleak. Euskal Herria irratian, maketoak entzun dezan.
ez horregatik. Kaixo, hemen Kiliki, Tximazeatik. Bazietu Euskal Herria irratia. FM... 2022 ekialdearen da. Elkartuz gaztiak eta ezen gaztiak. Nolata Euskal Herria, Brass Banda eta Trikitia, Rocken Brother eta Chill Mafia, ja. Zugerriko neskatxak, arrazoiarekin, ez dute dantzatu nahi nere lagunekin. Tipo jatorrak gara baina legin eginik, ero aurpegia zaikentzen zortziak aurretik, galdutan abil. Rocken Brother Mafia Chill, Mafia Chill, zurondoan egotea baino nahiago nuke hil. Virtuala poli, dutidak Mikel Goni, euskal pilota pitzu eta herri bat moli, aurpegia margotu diot gorri. Eroskiak zioak hori, gordezak koka, leku guztitan egonen gaituk komel rauan. Abanguardia gaituk zuek ordea folk aspaldil genuen la roka, baina batzuk segitzen duzuen lotan. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, tagaldu dia poltsakura. Bederatziak eta 22 minutu dira, esan bezala zuzenean ari gatzaizkizue, Antsoaingo ikastetxe publikotik, Ezkaba ikastetxetik, harrera beroa egin digute zuzendaritzako kideek, harreragileek edo atezainek eta, baina orain egiazki egin nahi genuena eginen dugu, hain zuzen ere hitz egin ikastetxe honetako protagonistekin, hain justu ikasleekin, izan ere gurekin dauzkagu, 6. E eta 6. F taldeetako lau kide egunon, laboi, ze modu zaudete? Ongi, ederki. Hasiko gara izenekin, nortzu zarete, hemen ezkerretik eskubira. Irune, Ainoa, Iker, Mikel. Eta nortzu zarete ekoak eta nortzu efekoak? Gue, Zueke? eta gu F. Ederki. Eta zen moduz moldatzen zarete, bigelen artean? Nahiko ongi. Nahiko ongi, hemen barreren bat entzun dut. Somadadila, nortzuk uste dute ongi moldatzen zaretela, txalo egin, mesedez, ongi moldatzen zaretela uste duzuenok. Eta orain, gaizki moldatzen zaretela uste duzuenok, egin txalo, ez dago bakar bat ere. Bueno, orduan ongi moldatzen zareten seinale. Ederki, aipatu dugu Euskaraldiarekin gabiltzala, Euskara kontuekin, galdera gaizto xamarra eginen dizuet. Ze moduz Euskaraz, zuen artean, jostaldian eta Euskara erabiltzen duzuen, nola zabiltzate? Jostaldian ez asko, baina gelan bai. Gelan bai, bueno, bada zerbait. Hortik pixkanaka egiten dugun gehiago dena dela. Euskarazko hainbat gauza egiten dituzue, ikastetxean zein ikastetxetikat konparaziora Euskarazko liburuak irakurri. Eta badakit prestatu duzuela, hain zuzen ere, irakurketa biren inguruko, bi libururen inguruko, halako solasaldi literario bat edo horrela, honek sautrela saioa emanen du, garai batean ETBn egiten zuten literaturari buruzko saio hori. Beraz, nahi duzuenean, aurrera laukote. Kaixo gu Irune eta Ainoa gara, 6. mailako klasekoa gara eta klasean irakurketa lantzen dugu. Eta hilabete honetan, klaseko guztiek Saharako itsasoa liburua irakurri dugu. Lurgai Astegik idazlea eta Aritz Egirren marrazkilaria sortu dute. Irune, Lurgai Asteginen informazioa emango zen iguke? Bai, noski. Lurgai Astegi Bilbon jaio zen 1983an, eta Donostian bizi da gaur egun. Liburu hau eta beste asko idatzi ditu adibidez. Uda bat Senegalen eta Limoiondoaren loreak. Itzultzaile ikastaroak egin ditu, idazlea eta katedraduna da. Haizea, liburu honen protagonista da. Haizearentzat uda berezia izango da hau.
Batetik gurasoak elkarrekin haserre dabiltzala eta norbere aldetik joango dira oporretan. Eta bere izeban eritzen etxean geratuko da. Besterik izeban eritzek Saharako lagun batzuen alaba ekarriko du etxera udapasa soujaia izenekoa. Guri oso interesgarria iruditu zaigu liburu hau. Ez genuen espero horren interesgarria izatea, eta gure klasekoek iritzi hau eman dute. Asko gustatu zaiola, tragikoa izan dela, estetik izan dela, peñazo bat izan dela, oso interesgarria izan dela eta divertigarria. Irune, zein izan da zure kapitulo gustokoena edo gehien harritu zaizuna? Niri harreta deitu didan kapitula 12. da. Baldakizu zergatik? Niri galdetze didazue, ez dakit ez baitu liburua irakurri, zergatik? Futbolean aritzen direlako eta Suhaila oinutzik aritzen zela jolasten. Eta hau esan da zuek irakurriko zenukete liburu hau? Bada, bai, gomendatzen badiguzue, fidatzen gara zuekin dena dela, somatu dut iritzi kontrajarriak izan direla, batzoi asko gustatu zaiela, baina baten batek oso astuna dela, edo, bueno, erdaraka da baliatuta, peñazo bat izan dela esan du. Beraz, berriro txaloen sistema erabiliko dugu, nori gustatu zaio liburua? Ez duzu irakurri? Ez que gure klasekoak daude klasean. Gelan daude ekoak. Eta gero etorriko dira, eta orduan F-koa daude soilik eta ez dut irakurri. Ongi ulertu dut, beraz, fiatzen nahi zuen gomendioarekin, bikote, irakurriko dut. Datorren urtean itzultzen garenean, urtero egiten baitugu saio hau, irakurrita ekarriko dut, eta etzarete izanen, institutura baitzoazte. Bueno, uste dut beste bikote honek, F gelako bikoteak, trampa bat edo proba bat edo azterketa bat prestatu didala, nola gainditzen dudan halako test bat, ezta? Eskaba ikastetxearen ingurukoa. Beraz, nik aurretik galdera gaiztoren bat eginen dizuet, zuentzako ere prestatu du galdera gaiztoren bat. Datorren urtean, pasako zarete ikastetxetik institutura. Nola daramazu, Urduri zaudete, lasai zaudete, esan. Guk ez dugu eskabatesta egiten. Zer? Ez duzu eskabatesta egiten? Ez. Bale, bueno, gero eginen didate orduan, gaizki esan dut. Bueno, dena dela, esan dudana, datorren urtean institutura, zer moduz daramazue hori? Ongi. Ongi daramazue? Ongi. Ederki, zer prestatu diguzu, Uda bat Senegalen irakurri dugu liburua, eta kontatuko dugu pixka bat nola den. Ederki, bada kontatu, ze liburu irakurri duzuen eta zer iruditu zaizuen. Eman egurra. Gu Mikel eta Iker gara eta Uda bat Senegalen izenbura duen liburuari buruz hitz egingo dizuegu. Lur Gaiastegik idatzitako liburu honen Garazi izeneko neska bat du protagonista. Garazi bere ahizpa Izaro eta bere aitarekin batera Senegaleko herrixka batera bidaiatu egiten dute. Baina ez da opor bidai bat izango, baizik eta kooperazio bidaia izanen da. Garaziaren aita erizaina da, eta bere lankide batek animatuta balikunda herrizjara joaten dira bertako ospitalean lanen aritzera. Herrio honek berezitasun batzuk dituela konturatu da Garazi. Izan ere bertan emakumeak bakarrik bizi dira, gainera herri honen ablazioa egitea debekatuta dago. Garazik herrialde honetako kultura eta ohiturak ezagutzen hasiko da eta abentura interesgarriak biziko ditu. Ederki, zoragarri. Oraino, beraz, literatur gomendioa zuei, liburua gustatu zaizue? Bai. Gustora irakurri duzue? Bai. Gomendatzen didazue? Bai. Orain txaloena egiten aldugu, zuek bai liburua irakurri duzuelako, ezta? Orduan gustatu zaizue, gustatu bazaizue txalo egin. Txalo epelak, ezagit irakurriko duan, ala ez, horrutziko du kontua. Ederki, aldaketatxo bat egin behar du, orain bat, bai eskabatesta egin behar didatelako, okerrezpa naiz, orduan, indikatibo jabur bat, favorez, eta aldaketatxoa eginen dugu. Mila esker laukote, ederki egin duzue literatur saioa, balio duzue irratirako, estimatua dago. Eskerrik asko. Agur. Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herri Irratian. Publizitatea bertatik bertara.
Bera segitzen dugu Ezkaba ikastetxean saio berezia egiten ikasleekin, irakasleekin, hezkuntza komunitatearekin batera. Jarraian Ezkaba testa egin behar didatela esan didate, aurretik galdera batzuk eginen ditugu. Konparaziora nola prestatu duzuen gaurko saioa. Zerbait berezia egin duzue, zuek pentsatu duzue zer egin, irakasleekin batera egin duzue, nola izan da kontua? Gure irakasleak egin behar, irratian atera behar ginela eta esan ziguten Ezkaba testa egin behar genuela. Eta bitxikeriak ateratzeko joan ginen eta esaintzera galdetxera bitxikeriak. Ederki. Eta irratia ezagutzen zenuten lehendik, zuk erantzun, konparaziora. Bueno, entzuten dut noiz baitean, baina ez asko. Ederki, ez duzu asko entzuten, gazteen artean egia esateko irratia gutxixeago entzuten da, baina merezi du, lehen gomendatu dizkidazue liburuak, nik gomendatuko dizuet irratia entzutea. Ederki, orduan prestatu duzuena da, Ezkaba test bat, bitxikeriak bildu dituzue, eta galderak egiten dizkidazue, bada, ez dakit gaindituko dudan, ala ez, zail ikusten dut, izan ere urtero gatoz eta bakizkigu gauza batzu, baina bitxikeriak eta horrelakoak ez. Lehenik eta ben izenak, oraindik ez baititugu esan, laukote, nortzu zarete? Ni Nerea naiz. Ni Markel. Ni Asier. Eta nik Alasne. Ederki, ikusten dut Harry Potter zale bat badaukagula, zuen artean, Alasne, irakurri dituzu Harry Potterren liburuak eta? Ez. Ez, baina Harry Potter gustatzen zaizu, pelikulak ikusi dituzu konparazioa, eta real zale bat ere badaukagu gurekin. Ederki, osongi, beraz, Ezkaba testa nola azalduko dugu, venga, hasi, nahi duzuen bezala. Kaixo, gu 6. mailako ikasleak gara, eta Alasne, Markel, Nerea eta Asier gara. Juan Cruz, zu ohituta zaude galderak egitera, baina oraingo honetan gu zuri egingo dizkiguzu galderak. Ezkaba testa azteko pres zaude? Bai, pres nago. Goazen ba. Eskola guztiek maskota dute, eta gurea guztien artea polita eta jatorrena da. Ba aldakizu bere izena? Azitxo izan daiteke, ez? 3 aukera dituzu, Ezkabatxo, Alaitxo edo Euskaldun. Alaitxo. Osongi. Bai, gainditu lehen esan dute zuzendaritza taldekoek, baina nuen gogoan. Mila esker 3 aukera mateagatik. Segi. Badakizu jostalian kirol topaketak egiten ditugula? Egia edo gezurra? Kirol topaketak egiten dituzuela, nik uste dut egiten dituzuela, egia dela. Bai, badakizu ze kirol mota jokatzen ditugun, aukeratu bat, izenbol, dodgeball edo hartzikirol. Berriz? Izenbol, dodgeball edo hartzikirol. Izenbol. Ez, izenbol da gure gorputzeziketako beste urte bateetako jolas bat... Beste jolas bat da. Eta zein da egiten duzuena? Dodgeball egiten dugu. Eta zer da? Da baloi prisionero bezala. Baloi errea bezala, ez da? Antzekoa. Ederki, segi? Badakizunez, Ezkaba baratza dugu. Bai. Eta al dakizu behin ahuntza bat genuela, egia edo gezurra. Ahuntza euki zenutela hemen? Bai. Badakite gaztiren bat izan zela, usoak eta izatzeko eta hemen inguruan ibili zela eta izena jarri zeniotela, ahuntzarena ez dakite egia denala ez, esan edu gezurra dela. Ez, pues egia da. Egia da! Naiz asmatzen ari, zer eginen diogu bada. Ederki, segi, Ezkaba testarekin. Ere bai baratzean lehen genituen untxiak eta aldakizu antzuengo festetan, kalderete egunean untxiak lapurtu zituztela, egia edo gezurra? Espero dut gezurra izatea. Pues egia da. Egia da, eta kalderete egin zuten zuen untxiekin? Bai. Ez da egia izanen. Benetan? Jesus. Hene bada, antxoain herria asko maite dut, baina pasadizoa honek utzina nahiko kilikolo. Eman, segizuek. Eta baldakizu zenbat lapurtu zituzten, aukeratu zuzena. 2, 1 edo 3 baino gehiago. 2 bat edo 3 baino gehiago. Kaldereteetan zenbat jende zegoen? Pila bat, barduan 3 baino gehiago. Bai, zeuden, uste dut, 2 heldu eta kumeak. Eta kumetxoak. Ze penagarria ez. Ze mouz eraman zenuten hori? Pena hartu zenuten? Bai. Disgustu hartuko zenuten, ez da? Ez ginen, nik ez nintzen asko hartu, ez txikia nintzen. Zuei ez zitzaizuen tokatzen, untxiekin eta ibiltzea ikasturte horretan? Ez. Bueno, gaitzerdi, zuentzako, beste batzuk gaizki pasako zuten. Ederki, amaitu dugu testa, da nola da kontua? Ez. Segi. Badakizu Ezkabak inauteritako txontxongilo erraldoiak dauzkala? Hau egia den edo gezurra den? Txotxongilo erraldoiak. Badakite, erraldoiak badituzuela, baina txotxongiloak diren ala ez, esan edu baietz.
Ba, bai. Bueno, asmatu dut. Zagutzen alduzu baten bat, aukeratu hauetatik txongioa ez dena, jator txiki edo manitxu. Maritxu, Bai. asmatu dut, ederki. Desentea asmatzen ari naiz, ez dut txalorik entzuten, hasiera, bueno, ez merezidu, ala. Segi. Ezkabaskolan ere bertsolaritza ikasten dugu, eta bertso elkartetik bertsolari ezagun bat etortzen da. Ba aldakizu zein den, 3 aukera dituzu. Aukerari gabe ausartuko naiz. Vale. Bai, ze gure lankidea izan zen irratian orduan errazagoa da, Nafarroako txapelduna da, Saio Alkaiza, ez da, etortzen da. Bai, hori banekien, baina hori erraztasun hori neukan gure Euskal Herri irratian egin izan zuen lan duela 3 urte. Bueno, gure eskolan liskarrak sortzen dira ere bai, eta sortzen dira ikasle batzuk bitartekari lanak egiten dituzte liskarra konpontzeko. Ikasle hauek 6. mailakoak dira, baldak izuzen bat bitartekari daude? Gela bakoitzeko bat edo bi izaten dira normalean, Arrotxapeko ikastetxe publikora, Patxilarraintzara joan da nire alaba, eta bakit egitarra hau edo sistema hau bera erabiltzen zutela, eta gela bakoitzeko bi uste dut. Bai, eta osotara zenbat? Zenbat gela zarete, 4, 8, 3, 6. Bai. Ederki. Ongi gonda, badazpa ere kontragaldera egitea, hor rutxe egiten nuen. Ongi. Gure patioan aspaldi gauza bitxi bat zegoen, baina oso arriskutsua zenez, kentzea erabaki zuten. Aukeratu zuzena. Txirrista erraldoia, adriluzko laberintoa edo tirolina bat. Ikusi dut, esituta daukazuela txirrista erraldoia, ez? Hola, baina ez dute desmuntatu, ez da hori izanen den. Tirolina, bestela? Ez. Adriluzko laberintoa. Ez dut asmatu, orduan, beste biak aipatu dut. Adriluzko laberintoak ekendu zen, zeren jendea korrika jolasten zuen eta pareten kontra txokatu eta mina handia egiten zuen. Ederki, energia asko daukazu adin hauetan eta ulergarria da. Azkari biltzea eta batzutan talka egitea adriluzko hormen kontra. Ederki? Bale, begira Juan Cruz, bazenekien pasen urtean libduk bat grabatu genuela. Enekien, ez? Asmatu zergatik egin genuen, aukeratu hauetako bat. Arrazakeriaren gatik, emakumen indarkeriaren gatik, edo kutsaduraren gatik. Kutsaduraren gatik. Ez, emakumearen indarkeria gatik. Gaur bezalako egun batez beraz egin zenuten, ez da? Ederki, zoragarri. Edo martxoaren 8an bestela. Bai, martxoaren 8an izan zen, ez azaroaren 25ean. Indarkeria matxistaren kontrako eguna gaur da, martxoaren 8a emakume langileena, emakumeena oroar. Bueno, ederki. Osongi, galdera gehiago? Bai, azkena. Bagatoz azken galderarekin. Guratezainen izenak Ambrosio eta Bartalomea dira, egia edo gezurra. Gezurra ze Xabirena ikasi dut. Bai, Xabi eta Mertxe deitzen dira. Amorratzen zarete asmatzen dudanean, baina ze empatia gutxi nirekiko. Segi, berandutzen ari garata. Mila esker Juan Cruz, mila esker ezkabateste egiteagatik. Eta ongi erantzun duzunez, orain opari bat emango dizugu. Ez da gira izanen. Uegindako txapa bat. Ederki, zuek egindako azepolita, bagainera gaur aztu dut beste berokian, ahobizi txapa osongi datorkit. Oso ongi eskertzen dizuet. Orain ja ezkabatarra zara. Ederki, ezkabatarra naiz. Gainera azkenean, zuek ni Arrotxapean bizi naiz, zuek antxoain pixkat Arrotxapeko auzo bat zarete, beraz etxean bezala sentitzen naiz. Gutxi gora bera, bai. Ederki, laukote, estimatu dago songi egin duzue, zeginen dugu publizidade pixka bat eta bere alagatoz bestelako gaiekin. Eutxi ez etxi entzuleok, txaloak entzun dadila, hemen ezkabatarra zaudetela. Eman bide euskara! Aizu, ez dakizu zer kontatu didaten Luziari buruz. Asmatzen duan, larrutan egin duela norbaitekin eta orain esaten duela ez zuela nahi. Betikoa, 4 tekila tragoska edaten dituela eta jakina. Aurreko egunean Raquel bezala. Ez du nahi eskua sartzea, baina bat balitz bezala janzten da. Bai, hala da, kexatu, baina merezitakoa izan du. Emakumeen aurkako indarkeria biktima zalantzan jartzen den delitu bakarra da. Alda ezazu, azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Y te lo dice, Josué Salsa.
Goxuan saltsak disko berria dakar, beste genero batzuen saltsa bertsio handiak eta gai propioak biltzen ditu euskaraz eta gaztelaniaz. Taldeak abenduaren 11an aurkeztuko du disko berri hau Iruñeko zentralaretoan. Ez itxaron gehiago eta erosi zure diskoa eta sarrerak osopolita.org eta lastur.org webguneetan. AEKA Euskara ikasteko bide lagun onena, Euskara maila egiaztatzeko azterketak prestatzeko ikastaroak. Astean egun bakarrean, azaroaren 28tik aurrera. A1, A2, B1, B2 eta C1 mailak. Informazio guztia 948-210-433 telefonoan eta AEKA Euskaltegietan. Izena eman AEKan. Pedro Txokarro gailu elektronikoak. Erlojuak, estazio meteorologikoak, irrati aparatuak, iratzargailuak, kalkulagailuak, bluetooth, bozgorailuak, musika kaskoak eta entzungailuak, bizarra mozteko makinak, walkie-talkieak, telefono inalambrikoak, tentsiometroak, hori guztia eta askoz gehiago. Gainera Pedro Txokarron, Casio, Suunto eta Sanjean marken banatzaile ofiziala gara. Zatoz ezagutzera, arreta pertsonalizatua jasoko duzu. Zabalgunean Pedro Txokarro, Leire kalea 19. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Ikastetxe publikotik ari gara, 6. mailako talde guztiak dauzkagu hemen, ez ikasle guztiak, baina bai talde guztietako ordezkariak. F, D eta E taldekoak nabari dadila. Entzaiatu behar dugu rengorako esaten aldut. Aupa Ezkaba! Osongi, orain hobeto atera zaigu, askoz hobeto, entxean askoz gustorago geratuko ziren gainera, badakizue gaur, streaming bidez, video streaming bidez eskintzen ari garela, eta etxean zuen gurasoak ikusten ariko direla, beraz, begiratu aruntza, agurtu, ederki. Eta orain, hau guzti hau egin eta gero eta energia pixka bat erre eta gero, gai serio bati heldu behar diogu, hain zuzen ere, indarkeria matxistaren aurkako egunari, izan ere, gaurko saioa hitzartu genuen data honetan, eta hala tokatu da, bestela saio berezia eginen genuen, eta asko eskertzen diogu, Antxoengo udaleko berdintasun teknikariari, Sara San Juliani hain zuzen ere, gurera hurbildu izana gai hau jorratu alizateko, egunon, Sara? Egunon, Juan Cruz, mi esker. Bueno, azaroaren 25 indarkeria matxistaren aurkako eguna, zergatik, nola? Bueno, berdintasun arloan egun hau oso garrantzitsua da, martxoaren 8 bezalakoa, eta, bueno, bada eguna ez errez ospatzeko, baizik eta aldarrikatzeko eta kaleak hartzeko, hain zuzen. Ederki, leloa urtero aldatzen da, aurtengoa zein da? Bai, Nafarroako berdintasun teknikarien saretik, aurten erabaki genuen hau izatea. Gertatzen da eta badira horren erantzuleak. Eta honekin azpimarratu nahi genuen alde batetik indarkeria matxista genero duela eta existitzen dela, nola hainbat diskurtsotan, garai honetan entzuten den indarkeria ez duela generorik eta holakoak, pues guk foko jarri nahi genuen honetan esateko baietz. Genero duela, existitzen dela eta gainera unidirekzionala dela, ezta? Eta gizonek eragiten dute eta emakumeak jasaten dugu.
Eta zure ustez, nork du ardura honetan guztian? Bale, eta hori, bestetik arduraren hitzekin fokoa jarri nahi genuen, nola hau da honetan, hainbat komunikabidetan entzun dugun sexu indarkeriaren harira emakumean nola bai erruduna ginela edo gure segurtasunaren arduraduna ginela, gu justo kontrakoa esan nahi genuen esan ez, aizue, justo emakumeok ez gara ez da errudunak, ez da arduradunak ere, ez da, gai honetan. Eta, badira ardurak leku guztitan. Justizian, osasunean, arlo ekonomikoan, komunikabidetan, eta, orokorrean gizarte osoan dago ardura honekin bukatzeko, ez da, indarkeria matxistarekin bukatzeko. Eta oso galdera, senyoroa nolabait esateko, baina gizonok alako egun batean, zer rol jokatu beharko genuke? A ver... Asko errepikatzen den galdera, alako. Bai, baina garrantzitsua da honetaz pentsatzea. Indarkeria matxistarekin bukatzeko gizonaren implikazioa oso garrantzitsua da, ez da? Orduan, ez da bakarrik egun bateko gauza, gaurkoa, ez da bakarrik egun batean ateratzea kaletara aldarrikatzera edo esatea, bai, ni feminista naiz eta listo. Ez. Aliatua naiz, ez da? Aliatua naiz, edo feminista ere, esan dezakegu gizonek feminista direla, emakumeak ere bai, baina oso garrantzitsua da gure egunerokotasunean gauzak aldatzea. Ez izatea bakarrik feminista teorikoki, baizik eta praktikan eramatea eta egunerokotasunean ezetz esatea sexismoari, konplizea ez izatea eta praktikan hori, balore feminista eta balore ez matxistak praktikan jartzea. Bai gizonak, bai emakumeak, zeren azkenean, matxismoa oso barneratua dugu guztiok, eta oso zaila da honekin bukatzea, baina, gutxinaka, lantzen baduzu gaia, aldatu zaitezke gauza batzuk, ez da? Eta testu inguru honetan Antxoainen, zer antolatu duzue? Azaroaren zehar antolatu ditugu jarduera ezberdinak, baina gaur bereziki 12an izango dugu elkarretaratzea udaletxeko plazan, eta gero gaur indarkeria sexisten aurkako emakumeen plataformak deituta, egonen da manifestazioan Gaztelu plazatik abiatuta, eta aterako da arratsaldeko 8:00. Ederki, eta erronkak honekin guziarekin amaitzeko zure iduriko zeintzu dira? Esan dudan bezala, hau da gizartearen arazoa, ez da? Implikatu behar gara guztiok, bai emakumeak, bai gizonak, bai instituzioak, hainbat elkarte, taldeak, eta, betidanik mugimendu feministak izan du lidergoa eta horrela izan behar da eta lideratu behar da, baina horregatik nik uste dut oso garrantzitsua dela instituzioetatik haiei entzutea eta haiekin koordinatzea. Eta, instituzioak, udalak adibidez, nire kasuan bezala, asko egin dezakete, prebentzioa eta sensibilizazioa lantzeko, zerbitzu gehiago eskatzeko, eta zerbitzu hauetan ematen den arreta hori hobetzen, ez da? Eta, adibidez Antxoainen badugu protokolo bat zerbitzu guztiak gure artean koordinatzeko, ematen dugu ere formakuntza, eta berdintasun zerbitzu hau bertan badugu psikologa bat, indarkeria matxisten kasuekin lan egiten duena. Ederki, zerbait gehiago gehitzeko, Sara? Ez, gustatuko litzaidake animatzea mundu guztia gaurko elkarretaratzera etortzera, eta gaurko manifestazioa ere hor agertzea. Alakoetan askatuan esaten dugu ze garrantzitsua den hezkuntza ere, ez da, aurrei txikitatik alako baloreak eta erakustea. Hain justu, indikatibo labur baten ondotik, galdetuko diegu aurrei, ikastetxean nola landu duten hau guzia. Beraz, Sara San Julián, Antxoaingo berdintasun teknikaria, mila esker gurera hurbiltzeagatik. Ez horregatik, zuei. Indikatibo labur bat, lankideok eta berehala gatoz kontu gehiagorekin. Iratzargailua itzali, kafea prestatu, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus.
Bueno, oso gauza polita galdu dute entzulek eta ikusleek, eta da, atera zaretenean oholtzara edo hemen gure aulkietara mikrofonoen aurrera txalu egin dizuetela zuen ikaskideek, zuen lagunek, eta animoak eman dizkizuetela. Beraz, entzun ditzagun berriz animoak haientzako. Orain mikrofonoaren aitzinean jarri direnak 6. mailakoak dira, baina beste modu batean ere esan daiteke Julenen taldekoak zarete, ezta? Hori ere, hala izaten baita ikastetxeetan, bakoitza da bere tutorearen gelakoa, 6. FG, bueno, ez dakit, Julenen gelakoa. Ederki, osongi, bada entzun duzue, Sararekin egin dugun elkarrizketa, indarkeria matxistaren ingurukoa, eta zuei galdetu nahi dizuet, ea gai hau nola landu duzuen gelan, zer diozue? Hasi. Kaixo, gu, Sugoi, eta Ilaski gara, eta emakumearen kontrako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna hitz egingo dugu. Dakizuen bezala, gaur emakumeen kontrako indarkeriaren kontrako eguna da, azaroak 25. Eskaba eskolan urtero eguna hau ospatzeko hainbat gauza egiten ditugu, adibidez kantak, marrazkiak eta bar. Eskola berdintasunaren eta violentziaren kontrako leloekin apaintzen dugu. Batik bat, more kolorea erabiliz, emakumearen aldeko kolorea bilakatu delako. Baina ez pentsa gai hau bakarrik egun honetan lantzen dugunik. Ez, gure egunera... Gerturatu pixka mikrofonoa, favorez, etxean hobeki entzun dezaten, esaten duzuna. Gure egunera... Goztu zaitut, normal orain trabatzea. Venga, segi lasaitasun osoz. Baina ez pentsa gai hau bakarrik egun honetan lantzen dugunik, ez gure egunerakotasunan oso bertan izaten dugu gai hau. Adibidez, gure eskolan txoko morea dugu liburutegi txiki bat berdintasunaren aldeko liburuekin hornituta. Adibidez, gisa liburu ekarri ditugu eta pixkat gaineratik komentatu nahi ditugu. Ederki, bada komentatu pixka liburu horiek. Lehenengo liburua Monstrua Rosa deitzen da, eta Olga de Diosek idatzi du. Liburuaz gehien gustatu zaidana, Monstrua Rosak zuri zen, hiri batean bizi zela, eta berak arroza zen, desberdina zen. Orduan, Monstrua Rosak beste hirien bila atera zen, eta azkenean dena desberdina zen hiri bat aurkitu zuela. Denak kolorekoak, denak desberdinak zirena. Ederki, oso interesgarria, historioa. Eta nik polita liburua aukeratu dut, Kanizales idatzitakoa. Asko gustatu zait, supentsatzen baduzu polita zarela polita zara esan nahi duelako. Baina ez da bakarrik polita izatearekin, gauza guztiekin da. Eta liburua honetaz doa. Sorgin bat dago eta ilea alambrezkoa du, sudurra oso luzea, bizkarra ez dauka oso zuzen, eta horrela. Orduan, ogroak piknik bat egitera gonbidatu zion. Piknikera joateko bidean urtzintzarekin, ontziarekin, azeriarekin eta saguarekin elkartzen da, banan-banan. Eta ilea, bizkarra, sudurra eta kokotza aldatzea esaten diote, horrela politago egongo dela pentsatuz. Geroago, ogroaren gana heltzen da, eta ogroa ezekien nor zen, eta joatea, esaten zion, baina ni sorgina naiz, esan zion sorginak. Ara, kontua da, animaliak ala politago egongo naizela, esan didate. Eta ogroak ezetz esaten zion, sorgina konkorduna zela, patata sudurra zeukala, kokot punta zorrotza eta alambrezko ileak zeuskala. Sorgina izpilura behiratu zen eta bere makiltzoarekin lehen bezala, zegoen bezala, jarri zen. Orduan beraiek menu berezia egin zuten, urtzintza, ontzia, aseria eta saguarekin. Oso historio interesgarria. Eskolan gaurko egunerako prestatu ditugun ekintzak bueltatuz esan behar dugu 6. mailako 3 gelak pertso bana sortu dugula. Gaur Antsoaingo udaletxean plazan 12etan egingo den kontzentrazioa abestuko ditugunak. Hala ere, orain ere bertso horiek irratian zuzenean entzuteko aukera izango duzue. Prest zaudete goazen ba. Bai, prest gaude, entzunen ditugu, ea nola egiten dugun aldaketa pixkanaka. Badago ikasleren bat azaldu behar didana bertsolaritzarekin eta egiten duzuena, ezta? Nor da?
badago prest, ez dago prest, edo alakorik ez dago. Zuzenean bertsoak abestuko ditugu, askoz hobeto, denboraldetik oso larri gabiltza eta beraz, indikatibotxo bat jarriko dugu, antolatuko dugu hau, abes dezazuen, okerrez banaiz orduan primizian entzunen dugu, plazan entzun aurretik 12etan, primizian entzunen dugu hemen, zer abestuko duzuen, ze bertso prestatu dituzuen. Erki, zoragarri, indikatibo bat beraz. Behatzi zortzi iru, Euskal Herria irratia irean da, Broken Brothers ibai ertzean, bai, hogeita maikatik mundura, minutu besterik ez, goizeko 10 izateko, tartara gurean albistegia entzunga izateko, beraz, korrika eta presaka egin beharko dugu. 3 talde daude Ezkaba ikastetxean, 6. mailakoak, eta 3 taldeok bertso bana prestatu dute indarkeria matxistaren egun honetan, 12etan irakurriko edo abestuko dituzte, horre eginen den, hemendik hurbil, herriko plazan eginen den elkarretaratze horretan. Beraz, hasi nahi duzuenean, emanen dizuet pixkat errimoa, 1, 2 eta 3 esanen dizuet, bai? 1, 2 eta 3. Kaletik joan nahiko genuke, baina ez gaude seguru, denok berdintasuna nahi dugu, hori da gure helburu. Historia aldatu behar da, aukera asko ditugu, indarkeriarik ez dugu nahi, libreak izan nahi dugu. Historia aldatu behar da, aukera asko ditugu, indarkeriarik ez dugu nahi, libreak izan nahi dugu. Zoragarri egin duzue, gainera paperei begiratu gabe, biztanda landu duzuela. Venga, zuek kanpora aurrengo taldea mesedez, korrika eta presaka bestela espaititugu bertso guztiak entzunen. Oso interesgarria izan da, mamitxoa eta berriz diot, atentzioa eman dit, ez duzuela papera begiratu, beraz, biztan da, asko landu duzuela gelan, eta buruz ikasi duzuela. Venga, urrengo taldea ja da prest daukagu, beraz, 1, 2 eta 3. Mundua ez da beti, arrosa eta urdina, aritu errespetuz, izan muga ezina, indarkeriarik ez, onartu ezina, izan zaitez pirata, harria solgina, zuzarena izan zaitez, izan desberdina. Zoragarri, ze honak zarete. Venga, aurrengo taldea, bestela ez dugu astirik izanen. Eman egurra. 1, 2 eta 3. Denok izan algara dena, denok gara baliokide, kaletan zeburu ibiltzea, pozik izateko bide, problema bat baldin badaukazu, deitu zure adizkide, berdintasuna beharko genuke, bakoitza izateko libre, problema bat baldin badaukazu, deitu zure adizkide, berdintasuna beharko genuke, bertso honekin amaituko dugu bigarren ordua. Eman egurra Miramondi.
Eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Nafarroaren eguna. 2022ko jardueren agenda. Bisita antzestuak Nafarroako jauregira. Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren kontzertua Baluarten. Kontzertua Nafarroa Arenan. Eta ekitaldi gehiago Nafarroa osoan. Informazio gehiago nafarroareneguna.nafarroa.eus webgunean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Begira, badator Villavesa. Kaixo, Gabon, utziko gaituzu parketik pixka bat aurrerago, okindegiaren parean? Orain, bakarrik edo taldean bidaiatzen duten emakumeek, tarteko geldialdiak eskaditzakete gaueko zerbitzuko linea guztietan. Seguru itzultzeko, Villavesa zure lekuan jartzen da. Igo zaitez. Mancomunidad de la Comarca de Pamplona. Iruñerriko mankomunitatea. Zato zurekin Ermitagaina merkatuaren 40. urteurrena ospatzera. Eraman ezazu asteazkenean hilako 23 kalantxoa landare eder bat zure erosketarekin, eta ostiralean hilako 25 eta larun batean hilako 26 arraspata irabazi bat emango dizugu. 5 eurotik gorako erosketarekin guztiek daramate saria. Izakinak amaitu arte. Nafarroako gobernuak diruz lagundutako jarduera. Audifono batzuk jarriz gero, entzun ahal izango ditut jatetxe bateko elkarrizketak eta soinua naturala izango da. Zatoz ausorrera audifonoetako azken teknologia probatzera eta zure entzumena nola hobetzen den nabarituko duzu. Argi eta modu naturalean entzunen duzu, baita gune zaratetxuetan ere. Eskatu zure itzordua eta hilabete honetan eraman bigarren unitatea 150ean. Deitu 948-224-265 telefonora edo bizita gaitzazu Txapitelan 21 Iruñan. Zure poza gure helburua, ausor, zurekin 1985-etik. Pazienteak gidatzea eta sendatzen laguntzea da mugiarazten gaituena, osasunaren profesionalak garelako. Bizitakoaren ondotik, gaur, inoiz baino gehiago, jarraitu esku honenetan. Bizitzeko, osatzeko eta aurrera jarraitzeko garaia da. Nafarroako fisioterapeuten elkargoa, sanitarioa gara, fisioterapeutak gara. Entzun Famalibin ostiral beltzaren deiotxa, gerturatu eta aprobetxatu ostiral beltzeko eskaintzak eskaera pertsonalizatu berrietan, 15% deskontua eta esposizioko produktuetan 20%. Iritsi da ostiral beltza, Iruñeko Famalibinera. Famalibin, Iratzeko monasterioa 43an eta famalibin.com/Pamplona webgunean. Euskaraldia bertan da azaroaren 18tik abenduaren 2, Aubiziala Belarri prest, egin zure aukera jarri martxan, ariguneak, jantzitxapa eta arditzagun kaleak. Informazio gehiago euskaraldia.eus, Euskaraldia hitzez egiteko garaia.
10:10 dira, ederki aritu dira Euskadi Irratiko lankideak haien elbiste emankizun jaburrarekin, baina lekuko hartu dugu atzera bueltan Euskal Herria Irratikook. Nondik Irrintzidorretik, estudio nagusitik, ez, baldin eta lehen ordua entzun baduzue, Metropoli Foralarena, jabetuko zineten Ezkaba ikastetxetik ari gatzaizkizuela gaur Metropoli Forala egiten, hain justu Antsoaingo ikastetxe publikotik. Lehendabiziko orduan, mintzatu gara zuzendaritzako kideekin, mintzatu gara ikasleekin, ederki pasa dugu haien kontakizunekin, liburu gomendioekin, bertsoekin, indarkeria matxistaren aurkako egunaz ere aritu gara, jarraian gerturatu nahi dugu gehiago herrira. Izan ere gustatzen zaigu goazen leku horretaz badatu gehiago eta kontu gehiago jakitea, eta horretarako gurera gonbidatu dugu gaurko saiora Aritz Aiesa, Antsoaingo udaleko alkate ordea. Ongi etorri gurera, ez dakit txita gurgarri horrelako zerbait esan beharko duan. Ez da, herriko militante bat. Ederki, horre diarduzuna udalean lanean. Bueno, hor Euskaraldiaren erdian egokitu zaigu ona etortzea eta Euskararekin loturiko albiste bat tamalez izan da zuekin lotua azken asteotan. Izan ere urrian Nafarroako administrazio auzitegiaren ebazpen bat ezagutu genuen, zuen aurkakoa, Antsoaingo udalaren aurkakoa, edaduraz ausartuko nintzateke esatera Euskaldun guzion aurkakoa zela. Izan ere, ez zuen onartzen Euskara meritu moduan aitortzerik Euskara ezinbestekoa ez den postuetan, eta gero, Euskara ezinbestekoa den postuetan, edo zenbait postuetan, erabaki zuen Euskara etzela behar. Esan dut, moztu zuen hemendik eta handik. Azaldu iguzuzuk favorez ebazpen hori, izan ere saiatu naiz laburtzen, baina akaso ez dut asmatu, zuk asko zobeki ezagutzen duzu, nondik nora ebazpen hori eta ze balorazio egiten duzue. Bueno, alde batetik, egunon guzioi, guk udaletxetikan bultzatzen ari gara euskalduntzea eta jendearen arreta euskaraz egitea, eta horretan pausu batzuk eman dira, legealdi honetan aurre eskola euskalduna martxan jarri dugu, lerroa euskalduntzeari begira, osotasunean, bere osotasunean, eta holako pausuak bauzkate etxaiak, tamalez, ez? Eta gainera dago egitura oso egitura errotua, bai judikaturan eta beste leku batzutan, guk horretzako oso arrotzak direna, euskaldunentzako oso arrotzak direna. Baina, gure aldetik, Antsoaingo udaletik bultzatzen ari gara arreta hori euskeraz bermatzea, euskaldunok euskaraz bizializatea, eta horrek bauka eraso edo, elegite batzuk, ez? Horretan gabiltza, guk epaia aztertzen aritu gara, urrengo astean egongo den osoko bilkuran emango dugu elegitea jartzeko aukera, eta aztertzen ari gara. Gauza batzuetan ongi datorkigu edo esan genezake, onartzen da arreta euskaraz eta efizientzia ikuspegitik ona dela postu batzuentzako, bai aurreskolan, bai arreta zerbitzuan, bai kirol instalakuntzen arreta guneetan, baina beste batzutan ez da bermatzen, ez? Idazkariaren kasuan konparaziora atzera bota du, tanek. Bai, idazkari batek adibidez, ez? Zenolako lotura daukan herriarekin, gauza guztia bere maitik pasatzen direnak, eta dozein herritarrek beraren gana jo dezakena ez bermatzea euskara, atzera pausu bada, guk ere, gure eskubideak zinegotzi bezala egunerokoan euskaraz bizi nahi dugu, eta euskaraz bizi nahi dugu horretan ere tramitazioak egin nahi ditugu, eta udalan euskaraz bizi nahi dugu. Nik uste dut horretan pausuak egon dira udaletxean, eta hori oso nabaria da arlo batzutan, eta nik uste dut elegite horren bidea oso ongi landu behar dugula, asuntua ez da bakarrik hemen, Antsoainen gertatzen ari den gauza bakarra, ikuspegi zabala du Nafarroan, legea izan beharko zen helburua, ez? Lege berri bat, zeinean euskara bere kokaera, merezi duen kokaeran lekuan jarriko zukeena. Gaurkotasunarekin, gaurkotasun biziarekin loturiko beste kontu bat, azken orduotan ezagutu dugu Espainiako gobernuak eta EH Bilduk lotu duten akordioa 2023ko Espainiako aurrekontuen karietara, hortik 3 milioi euro bideratuko dituzte Ezkabako gotorlekoa memoria gune moduan egokitzera, eta hor ingurumari horretan lotzen aldugu Ezkabako parkearen auzia, izan ere hor Espainiako Barne Ministerioak okerrezpan naiz katramilaturik dauka haren tramitazioa aspaldi xamarretik, nola dago kontua? Aspaldi xamarretik, 2018 urtetik gabiltza horrekin lanean, proiektu oso txikia eta batez ere mendia zaintzaren ikuspegitik hasia ginen lanean,
eta horretan daukagu aurkeztua 2018-tikan, eta asuntoa da, une oro zerbait gertatzen da, tramitazioa trabatzen dena. Hau da, esan ditugu azkenengo hilabetetan suteak hemen inguruan, inkluso saiakera batzuk, eta azkenean mendi puska bat berriro errezaigu, eta olakoak lantzeko tresna da parkea izendatzea, eta horretan beti oztopoak. Eta azkenengo boladan, batez ere, defentsa ministeriotik sortzen dira oztopo horiek, eta horiek ekiditen saiatzen ari gara. Denok gaineran soainen memoria lantzen ari gara, 6. mailan badakit memoriaren inguruko eta Ezkaba gotorlekuaren inguruan lan egiten duzuela, eta guretzat oso garrantzitsua da, ez? Zen olako bizipenak egon ziren hemen inguruan, eta hori da pastel baten ginda bezala, ez? Txinparta elkarteko kideak elkarrezketatu izan ditugu, Ezkaba ikastetxe honetan berean, urtero egiten dugu saioa udalaren laguntzarekin, eta urteren batean haiek izan ditugu hemen, koldopla etorri zen oso okerre ezpanago. Suteak aipatu dituzu, tamalez albiste izan dira, urrian ere suteak Ezkaba mendi egian, hor, bazegoen plan bat suteen aurkakoa, eta zait, 3 urte zote daramatzan tramitazioan zegertatzen ari den horrekin, baldakizu, zertan da? Bueno, hor daukaguna da, Nafar gobernuak bere gain, izan behar du dauka eskuduntza hori, azkenean guk nabaritzen ari garena da, herriak, udalak, bere kabuz egiten ari garela, eta guk logika ikusten duguna da hori dena antolatzea, elkartzea, eta denon artean egiteko, ez? Berriozar, kasu Ansoain edo Artika hiriguneak oso gertu daude menditik, azkagu, eta zaindu beharra ditugu, orduan ez dauka logika bakoitzak bere kabuz egitea. Berdin, PESIS horren tramitazioan oztopatua daukatenez, edo trabatua daukatenez, ezin dugu aurrera egin modu amankomun batean. Gaurkotasunarekin loturiko beste kontu bat, badakizu, Euskaldun hori buruzagia nolait esate aldera azken egunotan ibili garela, udala hauteskundeetara begira maila alkatea aurkeztuko den, ala ez berriro hautagai moduan, Elma Saiz izanen omen da PSN-eren zerrenda burua, badirudi Antsoainen ere horrelako mugimenduak izan badirela, eta EH Bildutik okerrezpanaiz dagoeneko erabaki duzu ezein izanen den hautagaia. Bidean gaude, EH Bildun prozesu bat egiten dugu bi astekoa hautagaitzak aurkezteko, epe hori gurean igandean bukatzen da, guk Antsoaingo udaltaldeak Marta Díez Napal proposatu dugu, espero dugu hemendik igandera bitartean beste norbait aurkeztea, baina normalean olakoak ez dira gertatzen, ikusiko dugu. Marta Díez Napal izatekotan, guretzat, freskotasuna, salto bat, kulturzinegotzi izan da, militante borrokatua, euskaran oso jaioa, eta aizu, herrian beste salto bat egiteko aukera itzela dugula, uste dugu EH Bildutik. Ederki, iruditzen zait, akaso gure entzuleentzat, ikusleentzat, hemen dauden 6. mailako kideentzat, gogor xamarrak izan direla azken minutuak. Itzegin ezagon gauza garrantzitsuago ez, konparaziora lehen atera da kontua, ni Arrotxapearra naiz zuek Antsoaindarrak, esan dut, gutxi gora bera Antsoain badela, Arrotxapearen auzo bat, horrela mintza gintezke. Nik uste, gertatzen ari dena batzuk nahiko zutela Antsoain izatea, aldrebez izatea, baino beste garai batzutan beste modu batean izan da. Independentzia nahiko genuke batzuk. Demografiari dagokionez, 26.000 biztanle Antsoainek, barkatu Arrotxapeak, Antsoainek zenbat? 10.000 inguru. Hor, ezagarri txantxatxo hori barkatuko didazu, baina bazterrean utzita eta pixkat herria hobekixeago ezagutzeko, zatiketa berezi bat edo antolakuntza berezi bat badago Antsoain zaharra batetik, ezta? Bizigune bat hor, eta beste bat Antsoain berria. Bada Antsoainen berezitasunetako bat. Badaukagu herri txiki eta bere jatorrian izango zen Antsoain, eta hau dena garatu da, eta zuk entzun dizudanez, eta ikusi ere oso gailu potenteak dituzuenez. Orain dela 40 eta piku urte nolako egoeratan bizi ginen Antsoainen, eta salto eman dugun. Horretan nik uste dut hemen bizi garenok, dera bat etxe bizitza gehiago ezin ditugu garatu, gurean gertatuko dena da piramidea gora egingo duela, demografiari buruz ere hitz egin duzue aurrekotan, kontutan izan behar dugu zaintza hori gero eta adineko jende gehiago izango duela, eta gurean hemen bizi garenok goxo bizitzen saiatuko garela eta hortan gabiltza, ez?
Ederki, bada zeintzu zineten, 6. D, baina uste du Jose Mariren gelakoak zaretela, ezta? Eta Jose Mariren gelan ez tarri honak dauzkazu, Bai, esaten malin badut hau pantxoain, oiukatuko duzu haupa hola pulamentuz, bai, zida naiteke zuekin, bai, benetan. Venga, 1, 2, 3, hau pantxoain! Garen txalo batzu aritzen zat. Indikatiboa. Iratzargailua itzali, kafea prestatu, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. El pantalón el bisu, pinta toda la polcha en el carnet de betizu. Diría que te quiero baina badakizu, nere begia kitxita zaude betizu. Zure espiluan. Bueno, hemen segitzen dugu Ezkaba ikastetxean honako erronka ez da makala izan ere 3 mikrofonoren bueltan 9 ikasle antolatu behar izan ditugu eta krisitxo bat eduki dugu. Oso ongi antolatu duzu guzia, dena prestatu duzu ikaragarri ongi, baina etzen egiten zenbat mikrofono izanen ziren, eta kosta zaigu pixkatxo bat abantolatzea. Nik uste oso ongi aterako dela, ederki prestatu duzuelako. Aipatu dugu, Ezkaba mendian suteak izan ditugula, azken aldian, beraz aipatzen ari gara, Antxoaingo landareria eta itxiko dugu fokoa, eta erreparatuko diogu Ezkaba ikastetxeko landareriari. Norra hasiko da horren inguruko azalpenak ematen. Ederki, bada eman egurra. Kaixo, guk eskolako landarei buruz hitz egingo dugu. Batez ere eskolako patioan ditugun zuhaitzi buruz. Gure eskolan zuhaitz eta landare desente baititugu. Hasteko esan behar da, eskolako patioan 3 zatitan banatuta dagoela. Alde batetik eskolako sarrera nagusia. Bestetik berdegunea deitzen dugun eremua, eta azkenik kirolgunea. Azken hau eremu estalia da. Itxelek eskolako sarrera nagusiari buruz hitz egingo dugu. Egunon, eskolako sarrera nagusian 23 zuhaitz daude. Gehienak osterorkorrekoak dira. Horien artean 3 urki daude. Hauen berezitasuna da enborreko azala zurizka dela. Baina osto iraunkorreko zuhaitz batzuk ere badaude. Adibidez, izeia. Patioaren albo batean zuhaizkez osaturiko zati bat dago. Zuhaizka gehienak pinuaren familiakoak dira. Aimarrek berdeguneari buruz hitz egingo dugu. Egunon, lehen aipatu dugun bezala, berdegunea deitzen dugun eremuan, belargunez gain 32 zuhaitz daude. Denak osto erorkorrekoak dira.
Akaitz batzuk udaberrian ostoa atera baino lehen loretan egoten dira, platanondoak, apaingarri diren arranondoak, eta bar. Zuhaitzen itxalpean eta belargunean jolaslekuak eta mailak eserlekuekin ditugu. Arratek fruta arbolei buruz hitz egingo dugu. Egunon, bestalde, fruta arbolak ere baditugu. Hauetako gehienak baratzaren eremuan daude. Adibidez, pikondoa, intxaurrondoak, mingranondoa, gereziondoa, mahatxondoa, olibondoa, eta bar. Pikondo eta intxaurrondo baten itzalpean oilategi bat dugu, eta bertan 6 oilo daude. Astero, eskolako talde batek jartzen dituzten arrautzak hartzen ditu. Hauetatik 2 historia duten zuhaitzak dira, olibondoa eta intxaurrondoa. Zergatik, Oianek olibondoaren berezitasuna kontatuko digu. Eman egur, Oiane. Oian. Oian, barkatu. Egunon, jangelak udatzen duen entrepresa, hau da, jangarria, orain dela 37 urte Ezkaba eskolan hasi zen otorduak prestatzen inguruko eta gure eskolarako. Orain, auzolan taldeko kidea da. 2016 urtean, menu osasuntsuagoak egiteko asmoz, soilik oliba erabiltzea erabaki zuten, eta orduan eskolari olibondo bat oparitu zioten. Orain, olibondo hori indartsu eta olibaz betirik eskolako patioan dago. Beste zuhaitz berezia, intxaurrondoa dela esan digu, Leirik azalduko digu. Egunon, bestalde Pirritx Porrotx eta Marimototx paliazoek oparitutako intxaurrondo bat dugu. Antzokian, amaren intxaurrak izeneko ikuskizuna egin zutenean oparitutakoa. Eskolan doluaren gaia landu genuen, eta zuhaitzaren landaketa egunean ikasleok prestatu genituen, marrazki, olerki eta bestiak eskaini genizkion. Zuhaitzaren landaketan ikastetxeko talde guztiok parte hartu genuen, eta bertan egindako argazki guztiekin bideopolit bat prestatu zuen irakasle batek. Ugaitzek sendabelarrei buruz hitz egingo digu. Egunon, baratzaren albo batean sendabelarrak daude. Izpilikoa, Ezkaia, Erromeroa, Luisabelarra eta bar. Sendabelarrek baratza apaintzen dute. Baita ere bertara hurbiltzen diren zenbat intsektu usatzen dituzte. Gela lantzen ditugunean, sendabelar desberdineko beteriko poltsatxo batzuk prestatzen ditugu. Eta bakoitza bere atxera eramaten du. Kaietek jarraituko du. Egunon, nire ikaskideek asko hitz egin dute patioan ditugun zuhaitzei buruz. Baina orain, beste ikaskide batek zuhaitz batekin duen esperientzia kontatuko digu. Zein da zuri gehien gustatzen zaizun zuhaitza, Egunon, niri gustatzen zaidan zuhaitza sarrera nagusian dagoen izeia da. Txikian nintzenean eta eremu horretara jolastera joten nintzenean asko erakartzen ninduen. Guain txikiak eta zuhaitza hain sendoa ikustea. Bere inguruan asko jolasten genuen, eta bere enborra oso erakargarria zen, bertara igotzen ginenean. Entzun duzunez, gure patioa oso aberatsa da, zuhaitzei dagokenez eta nahi duzunean bisita egin dezakezue. Eta azkenik, bitxikero batzuk esango ditugu. Ere, baratzen dugun erromero polita bat oso ongi usaintzen du. Geletan jarri alduzu ongi usaintzeko. Bigarren, platanondo bat dugu eskolan, baina ez ditu platanorik ematen. Eta atzo olibaren eguna izan zen eta jantokian oliba botila bat eman ziguten 6. mailakoei. Zorionekoak zuek, ez da, zeinen ongi, eta gainera zorionekoak ez bakarrik horregatik, kontatu duzue, hainbat zuhaitz oparitu dizkiotela ikastetxeari, ez da, hori oso ongi dago, eta oso historio politak dira, eta gainera opari horiek betirako daude hor, eta bizirik daude, eta asko gustatu zaik kontua, badu beste galderatxoren bat zuentzako, izan ere, izanentzarete mikrofonoen aurretik pasako diren azken ikasleak. Jakin nahi nuen, ongi pasatu zuen, sufritu duzuen, urduritu zareten, nola joan den kontua. Zu adibidez? Oian? Hasieran egon pizka bat urduri, baina gero oso ongi pasatu dut. Hor, gelan prestatu behar izan duzue hau guzi hau, lan handia izan da?
Hasieran, eman digute paper asko, zeren akatsa zituzten, baina eman ziguten ja paper bat dena ongi zegoela. Ederki, beraz ikasi duzue akatsak zuzentzen, ezta? Pixkanaka ikasten da. Ederki, gustatu zaizue? Bai. Ederki, oso ongi. Nik gogoan dut, zuen adina nuenean, duela 40 urte, gutxi gora bera, ikastolara etorri zela, udal ikastolara etorri zela, orduan deitzen zena mikrofono infantil de la radio rekete de Navarra. Eta horra aritzen zen ongoio izeneko bat esatari lanetan. Eta orduan erabaki nuen, irratian lan egin nahi nuena. Hortik atera kontuak. Bueno, plazerra izan da, zuekin guztiokin solasean aritzea, espero gozatu izana, eta txalotuko ditugu, ezta? Ederki, indikatibotxo bat, favorez. Pizka bat berandoago, ez? Eskerrik asko. Berandoago. Ez zenekien etxe bizitzetako lau sutetik bat tximiniak eragindakoa dela, alakorik ez gertatzeko, jarraitu aholku erraz batzuk eta gozatu erosotasunaz segurtasun osoz. Profesionalak kontratatu zure etxea eraiki edo berritzeko, aldizka mantentzelanak egin eta tximinia behar bezala erabili. Ez jolastu zuarekin, gozatuarekin. Informazio gehiagorako tximiniak.nafarroa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. AEK Euskara ikasteko bide lagun honena, Euskara maila egiaztatzeko azterketak prestatzeko ikastaroak. Astean egun bakarrean, azaroaren 28tik aurrera. A1, A2, B1, B2 eta C1 mailak. Informazio guztia 948-210-433 telefonoan eta AEK Euskaltegietan. Izena eman AEKan. Abenduaren 17an atortxurroko 27, gertu. Euskal preso politiko guztiak etxean izateko gertu gaude eta ospatu nahi dugu. La Furia Mafalda, Nogen Bulego, Angelus Apatrida, Sociedad Alkolika, Merina Gris, Eskakitan, Segismundo Toxikomano eta askoz gehiago. Eskuratu sarrerak interneten, atortxurrok.eus. Badator eguberritako azoka, etorri zezen plazara. 50 postu baino gehiago, bila zabiltzan opari berezi hori egin ahal izateko. Arropa, ardisautza, zilarra, larrua, osagarriak, elikagaiak, denetarik aurkituko duzu. Zatoz, azaroaren 29tik urtarrilaren 8ra, goizez eta arratsaldez izango gaituzu. Ezkaba asesoritza, elkartei, autonomoi eta pertsona fisikoei zuzendutako zerga eta kontabilitatea aholkularitza. Ezkaba asesoritzan gure bezeroen aurrezki eta onura mailako hobetzea dugu helburu. Urte askotako esperientziarekin, beti bezeroaren gandik gertu, aholkularitzarik onena emateko. Burlatan, Ezkaba asesoritza, asesoriezkaba.com. Duela 70 urte baino gehiago zabaldu zuten lehenengo aldi zabalguneko azoka. Ordutik hona gauza asko aldatu dira, baina gure eguneroko filosofiak bere horretan jarraitzen du. Gure lurraldeko kalitatezko produktu freskoekin zure elikadura zaintzea eta tratu personalizatua ematea. Zabalguneko azoka, gureaz arro, Nafarroko gobernuaren diru laguntzarekin. Aizu, ez dakizu zer kontatu didaten Luziari buruz. Asmatzen duan, larrutan egin duela norbaitekin eta orain esaten duela ez zuela nahi. Betikoa, 4 tekila tragoska edaten dituela eta jakina. Aurreko egunean Rakel bezala. Ez du nahi eskua sartzea, baina bat balitz bezala janzten da. Bai, hala da, kexatu eta kexatu, baina merezitakoa izan du. Emakumeen aurkako indarkeria biktima zalantzan jartzen den delitu bakarra da. Alda ezazu, azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Hogeita lau minutu falta dira goizeko 11etarako eta azken txampan sartzen ari gara Metropoli Forala magazinean. Ezkaba ikastetxetik antxoindik egiten ari garen saio berezi honetan ikasleekin mintzatu gara, indarkeria matxistaz aritu gara, antxoinez 11 kontuz, eta azken txampa honetan erreparatu nahi diegu
ikastetxe honetako zenbait alorri, eredugarriak edo beste ikastetxe batzuentzat esperientzia horiek erabilgarriak izan daitezkeelakoan. Eta lehenik eta behin, ez daite nola aurkeztu, Jose Couso, baratze zain ala irakasle? Couso entzun dut behin baino gehiatan, baina nik uste dut Couso Souto, egia. Iran, enoztek. Halako lapsusa izan dut. Souto. Gaixoa. Jose Souto. Irakaslea la baratze zaina. Nahi bali moduzu Gaztañaga, Gaztañaga, beste aukera bada, ezta? Bai, a ber, baratza, ikusi dut, bueno, entzun duen lehenago, umea korta zaritu zete, bitxikerin batzuk, kontatzen, eta hemen, baratza ez da, baina zuaitzak ere, zuaitzak zinguratuta gaude, eta bueno, hori ere erabiltzen dugu gure geletan, ez? Badugu zuzenean, landaretza dibidez lantzen duguna, badugu bertan zeri begira. Bueno, baratzean, baratzean ikusten malden modu, hartuko dugu, drona, eta ikusten dugu hemen, badugula frutondoak, baditu landa eremua, edo alorra edo pixo bat hola gauzak egiteko landatzeko, badugu, esan du frutondoak, ez? Eta gero badugu senda belarrak edo zain belarrak edo hola, lore batzuk, oiategia, eta badugu komposta eta bere prozeso, eta zezer, mankomunitateak lagunduta eta holkatuta, eta jarraituta, eta ikuskatuta, eta dena, eta gero, badugu ikusten ez dago zabat, emozio bat. Ni batzutan umekin joaten izenan ere bai, zer gertatzen da hor. Hemen, herri, odo iritsurako herri honetan, baratza izateko ez dago tokirik edola, batzuk izango dute etxetan orain modan dauden hori balkoietan eta lorontxitan egiten dena, hemen txoko batean ere badago bat herrikoa edo batzuk parte hartzen dute, hor gurutze batean, bueno, baina izaten dira herrietan, edo herriko aitonamona dituztenak, osabaitzebak, gurasoak herri batekoak joaten dira umeekin, eta baratza da, joaten dira baratzartara. Eta gurekin baratza etortzen direnean, beti zute, nik hau aitonekin ditu, nik hau osabarekin, nik hau aita, ama. Guk horioak amak egiten dut, ezagitzen, orduan, beraiek, bapatean, sentimentu bat azaltzen digute, eta oso itxea da. Gustora egoten direla, ezagutzen dutela, eta, bueno... Ikastetxearekin bestelako lotura bat sortzen du, ezta? Bestelakoa, oso polita. Horre, berezitasunez ari zara eta sentimenduez eta alako ez ni, funtzionamendua ezagutu nahiko nuke, ezpaita erraza izanen baratze bat kudeatzea ikastetxe batean, oporraldiak ere babaitatoz, edo asteburuak, edo horrelakoak ere gertatzen dira, okerezpan naiz, guraso elkartearekin elkarlanean diarduzu. Era bat, koordinazio bat izaten dugu. Hemen badago, ez dakit nola esate, batzorde bat, irakasleko zato, parkatu, eta koordinatzen gara guraso hiekin, bolondrez, ibiltzen diren horiek hor, eta programatzen dugu urteko plan gintze horietan, eta ziklokidei, zikloi pasatzen diogu, proposamena, eta gero, egitera, burutzera. Hau landatu, mailari dagokiona, eta ez egizer, baratxan ere eta landatu behar direna, eta prozesua ikusi, usta jaso, banatu, etxera eraman. Hori guzia, gurasoekin egiten dugu. Gurasoekin egiten dugu. Eta gero, noski, erein behar dinan landatu behar denean, komposta barreiatu behar dinean prozesuaz eta erabiltzen dugu gero baratxerako, dagokion gela edo umeak eta erabiltzen direk. Eta prozesu horietan guzietan, zein ardura daukate aurrek, ikasleek? Esan dut, gurasoek zer egiten duten, zuek zer egiten duzuen, aurrek zer egiten dute, ze ardura daukate. Erabakitzen dugu letxua edo tipulak landatu partikula, orain neguko zerakin hasi gara landatzen, gero joaten dira txandaka, eta hartzen dute bere aitxurratxoa, bere ezakitzer, eta bunu ezakitzer. Eta bueno, horrekin batera ere landuko dugu, gelan lantzen diren gauzak, iztegiak eta aitxurra nor dakitzer den, hemen ez badute ikasten. Ez dakitzer den, aitxurra laiak, batean ere lortu genuen bilaia eta laiatu genuen horiekin, hemengo... Gauza polita. Horrelako gauzak ez. Gauza polita. Gauza politak ere bai eta traumatikoak ere bai. Izan ere, egin didate ezkabatesta eta galdera bat egin didate zure eta lur utzi nauena. Egia da, gezurra, kaldereten egunean, antxoengo festetan, gure baratzetik untxiak lapurtu zituztela eta hartara jantz zituztela. Hori egiazko pasadizo bada, ze gertatu zen hor? Bai. Badirudi bai ez. Dipa antxoain iluna, ez da? Herri zoragarria da, baina beste alde hori ere badu gantza. Ze gertatu zen? Nik horrekin flipatu egin nuen pixo bat. Osa, astelen batean etorri tontxirik ez egola. Eta gero lotu. Kalderete izan da azte honetan.
Zer nahi zu esatea. Urrenkera kronologiko bat bazegoen, eta gero ja da, ez, hortik eratortzen aldena, ondorioztatzen aldena. Ja nik zuten hori egia da, nik ez dut, nik ikaslei ere zirikatzeko, sandien eta norbaite dakiuna baino gehiago. Kalderetetan parte hartzen duten, eta ze jasoten, batzuk esan duten, nik ez dut inoiz parteretik Osea, ez duela zen. Bai, zemoz eman zuten aurrek, izan ere, gaur etorri direnek, 6. mailakoek, arai hoietan, ez zuten harremanik untxiekin kontatu digutenaren arabera, baina beste ikasle batzuek, beste maila batekoek, eukiko zuten, nola jaso zuten albistea, o nola izan zen kontua? Azten gara, holako da prozeso bat, osea, azten gara ume txikikin, eta jartzen dugu izena, iten dugu hori, nola baitere bataiatu iten dutela, ez, orduan, ume txikiak nola untxiak, eta ja ez du gehiago ikusiko, entonces izan deko, pues hori, batzuk, hartzen dute, dorua eraiki behar. Esaten dena, ez, hola txikia batez ere gara jarta, baina bueno. Beira, badago kanta bat, oso aspaldikoa, kiski-miski eta kaskamelonena, zela esanen nuke, txirri mirri eta txiribitonena, eta ikaragarria zen, ze egiten zuen, baziren bizerri, pitx eta potx, bizerri txiki, eta egiten zuen, etxerako bezala, maskota moduan, eta gero kontatzen zuen, nola egiten zituzten lukainkak, zerrikume horiekin beraz, akaso horrelako gertakari bat lantzeko egokia izan zitekeen. Auskar, bai, probestuko dugu, noski baiet. Denari atatzen dugu puntare. Ederki, eta esan didazu, baratzearekin loturiko zenbait bitxikeria eta pasadizo bat zenitula. Bueno, egiten duguna da hori, pixka bat, eta gero badugu jatekin arrautza jaso, eta gero txandaka egiten dugu zerbait prestatu horiekin, edo banatu, edo ez dakiz zer, bakoitzan nahi duen egiteko, eta bueno, horrelako gauzak. Eta gero, baratzaren astekoa igual. Baratzaren astean egiten dugun gauzak, bitxikeria, ez dugu bakarrik egin. Egin ditugu, gogoratzen dugu gauza asko, batean eskatu nuen, gure zikloan bereziki landatzeko artoa. Artoa, eragin handia esan du euskal kulturan, ez? Orduan, artoa, ez da, bi lerro askorik ez zuten jarri, baina aterazin lehendareak, joan ginen, marosterik ustera, informazioa, gero jaso genituen hartaburuak eta baratu, izteia jorratu, ez da gizzer, hori egiten den lan hori, eta talba prestatu denuen. Gero trampa egin nuen egotzeko, makil batzukin harri batekin egin dugu pixka bat, baina gero, eta jasen, orduan gauza. Harto irin garbi-garbia sortu zen, batean. Bai, batean hartu zen garbi-garbia. Oso ondo, holako gauzak, igurtzi batzuk egin dituen, elurra estera joan ginen batean, badakizu joaten garela hori, eta prestatu genuen Espainitako gauza bat orko belarrekin. Osa, loko olioa badakizu, argizari eta zenbait gauzakin nahazten dira, eta eman genion hemengo belarren zera, omeak aipatu dute orain, ez da gizzer, Romero, alkohol de Romero, ez dugu alkohola, usti dugu hor berazten, egun batzuk egiten den bezala iluntasunean, eta gero, maia garbitzeko eta osain batekin gelditzeko eta txorrada batzuk, eta egor ere gaude, iztegian inguruan eta gauzak euskerarekin bueltaka, parkatu. Ederki, osongi, bada Jose, Souto, ezko uso, mi esker, paratze zain, irakasle, estimatua, zuen azalpen sorta hau. Zuei etortzegatik, hori da. Ederki, bada aurrera segituko dugu, indikatibotxo bat, eta bagatoz kontu gehiagorekin, zehazki esateko, aurten edo ikasturte honetan, Ezkaba ikastetxean estreinatzen ari diren sukaldearekin. Guztien gainetik eta krisi energetiko guztien azpitik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. De dio, ze izan da hori? Meteoritoa Iruñerrian! Kontuz, meteoritoa! Pandemia, krisi energetiko eta meteorito guztien gainetik, Euskal Herria irratia beti zure ondoan. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzen Esan bezala, jarraian Ezkaba ikastetxe publikoko sukalde berriaz mintzatuko gara Arestian aipatu dugun enpresa baten laguntzaz. Izan ere, Arestian esan dute frutarbol bat oparitu ziola auzolanek ikastetxeari, eta lehenago ere Jangarria eta Ponpelo ere aipatu ditugu, hain zuzen ere Ponpelo, Jangarria
horien oinordeko den olait esateko auzolan enpresako Mertxe Azpiroz daukagu gurekin, egunon Mertxe? Kaixo, egunon. Eta aurtengo edo ikasturte honetako berrikuntza nagusietako bat ikastetxe honetan sukalde propioa da, ezta? Bai, hasi gara urrian sukalde berriarekin, egiten du janaria hementxe bertan, egiten du gurekin lana Iñaki da sukaldaria, badauka laguntzaile bat, bi honen artean egiten dute janaria, prestatzen dute, eta, gaude oso pozik. Nola sortu da aukera hau? Izan ere berez, catering zerbitzua jasotzen zuten, nola esateko, hau da, auzolanek kanpoan, haren sukaldeetan egindako janaria, eta hortik salto egin dute eredu honetara. Nondik sortzen da proiektua, nola gauzatzen da? Proiektua sortzen da, Nafarroko gobernutik egiten dute prebizio bat 4 edo 3 eskola batzuekin, eta tartean sartu gara Ezkabako eskola, eta horrekin batean hasten da proiektua, eta kostatu zaigu kasi urte bat, gero uda pasada egon dira prestatzen deno, eta ja azkenan urrian hasi ginen sukaldariekin janaria hementxe bertan egiten. Pentsatzeko da, jantokiaz ez da ikastetxea arduratzen, beti izaten da guraso elkartearen ardura, pentsatzekoa da, burua uste gehiago emanen duela, hasieran behintzat eredu honek, ez da? Bai, hemen eskola hontan hasi gara aurten, apimarekin. Joan den urtean, eskola hau zen, eramaten zuen eskola bertan, nola, bai, ginen servizio transportatuarekin dagoen bitartean, komarkala bezala, eramaten zuen Nafarroko gobernuak, eta gero hortik eskolak. Nintzen ikastetxe publikoa, auzoetako ikastetxe publikoez, eta hor guraso elkarteen lana izaten da, baina komarkala bada, hor saltoa dago egia. Eta salto hori egin dugu aurten deno, pasatu gara sukaldea berriarekin, alde batetik, eta gero beste alde batetik, baita ere, apimako guraso elkartearekin elkarlanean ari zarete, hori da, bai. Eta hor, badago, auzolanen eskarmentua, menuak eta prestatzeko tenorean, eta hor oreka bilatzeko tenorean, menu horietan, elikagaien artean, eta osagaien artean, eta egonen da ere, gurasoen esku hartzea, pentsatzekoa da alde horretatik. Denok hartzen dute partea, pixka bat, denak elkarrekin prestatzen dute pixka bat, ze janari modukoa nahi duten izan eskola hontan, momentu hontan gaude janari ekologikoarekin, jaten dugu dena, erosketak egiten ditugu denak ekoalden, enpresak, claro. Gero kilometro zeroko janarian, kasi gehienetan egiten du hori, zer gehiago, animalien gauzak gutxienez eroseta gero eta gero fruta, baita ere lakteok sartzen ditugu azukari gabe, gutxi pixka bat, hori. Saludable, sostenible, hori da. Kilometro zerokoa, osasungarria, ekologikoa, alden bitartean, eta bai, duzen kilometro guztia, zero, adibidez, gaur daukagu platano, hori etortzen da beste leku batetik, ezin da kilometro zero izan, baina alden guztietan, bai. Alden gertuenekoa, behintzat, bai. Hori da. Lehen aipatu diate, zuzendaritza taldeko kideek, jantokian aurten somatu dutela, aur gehiagok eman dutela izena, pandemia urte batetik gatoz, horrek ere eraginen zuen, baina kaso, sukaldea hemen dagoela eta janaria hemen egiten dela, hemen kozinatzen dela jakiteak, gurasoak lasaituko ditu, ezta? Bueno, da dena pixka bat, pandemiatik aurre, baita ere ginen eskola bat, lehen jornada, orain badaukagu jornada jarraitua, bai. Baina lehen zen goizekoa eta arratsaldekoa, orduan ume gehiago ziren baita ere. Gero pandemia etorri zen, horrekin bueltatu dire umea gutxiagoa, baina egia da sukalderen konburuz baita ere, hasi dira pixka bat gehiago etortzen. Ze garrantzitsua jantokiak langile auzoetan eta langile herrietan, ezta? Izan ere, aurren elikaduran
rol funtsezkoa jokatzen dute. Bada Mertxe Azpiroz, mila esker gurera hurbiltzeagatik eta sarri arte. Eskerrik asko zuri. Oker ez banaiz, azken iragarkei blokea entzunen dugu jarraian, eta horren ondotik azken edukia ezagutu nahi ditugu praktikako irakasleak. Ai, Arantxa, jakindut Begoñak senarra salatu duela, jo egiten zuelako. Zer diozu, 20 urtean elkarrekin eskonduta egon ta gero? Hori esaten dut nik, hain gaizki bazegoen, lehena guztea zuen, ez da? Ez da pitin bat hau beroa izango, eta bilatzen ari dena da kasu egitea. Horixe, eta orain alaba dabil, agian izango da merezitakoa izan duela. Emakumeen aurkako indarkeria, biktima zalantzan jartzen den delitu bakarra da. Alda ezazu, azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bara, ia iritsi gara eta, konbentzitu nauzu. Bilabesa zetorriko naiz ikasturte osoan. Ze abonu daukazula esan duzu? Gazteentzako abonuak tarifa laua eskaintzen dizu hilabete batean nahi adina bidaia egiteko. Gainera, 2022ko abendu arte, Midma Ministerioak diruz lagundutako 130%ko beherapena izango duzu bilabesa zibiltzeko. Igo zaitez bilabesara, garraio publikoa erabilita, ingurumena, pertsonak eta bizikidetza zaintzen dituzu. Mancomunidad de la Comarca de Pamplona, Iruñerriko mankomunitatea. Karrikiriren azaroko egitaragua, 26an larunbata, eguerdiko 12etan. Sendarineko, aizpak eta beibideko andere xuriaken kantaldia. Kondestable jauregiko patioan. Karrikiri, Iruñeko Euskaldunon topagunea, Xapier Karrikalau. Zatoz gurekin Ermitagaina merkatuaren 40. urteurrena ospatzera. Eraman ezazu asteazkenean 23 kalantxoa landare eder bat zure erosketarekin, eta ostiralean 25 eta larun batean 26 arraspata irabazi bat emango dizugu. 5 eurotik gorako erosketarekin guztiek daramate saria. Izakinak amaitu arte. Nafarrako gobernuak diruz lagundutako jarduera. Ze sagar usain gozoa, nondik dator? Begira, Petritegin sagarra jasotzen ari dira. Eta bisitatuko bagenu, sagardogintzaren sekretuak ezagutzea gustatuko litzaidake. Ekoizpena, sagaztia, upategia... Boa, ideia ona, gero bertan bazkaldu dezakegu, ezta? Noski, horrela sagardotegi esperientzia osotasunean biziko dugu. Bikain. Petritegi sagardotegia gozatu bizitzaz elkar zainduz. Pazienteak gidatzea eta sendatzen laguntzea da mugiarazten gaituena, osasunaren profesionalak garelako. Bizitakoaren ondotik, gaur, inoiz baino gehiago, jarraitu esku honenetan. Bizitzeko, osatzeko eta aurrera jarraitzeko garaia da. Nafarroako fisioterapeuten elkargoa, sanitarioa gara, fisioterapeutak gara. Euskaraldia bertan da azaroaren 18tik abenduaren 2, Aubiziala Belarri prest, egin zure aukera jarri martxan, ariguneak, jantzitxapa eta arditzagun kaleak. Informazio gehiago euskaraldia.eus, Euskaraldia hitzez egiteko garaia. Penaturik egiten diogu gure saioaren azken txampari gusturari baikara, hemen Ezkaba ikastetxe publikoa metropoli foral berezia egiten, eta amaitzeko gazte jendea hurbildu nahi izan dugu gure mikrofonoen aurrera eta gure kameren aitzinera, badakizu eta gaur irratian ematen ari garela saioa, baina horretaz gain bideo streamingean zabaltzen ari gara euskalherriairratia.eus webgunean. Gazte jendea zein, ikasle gehiago ez, arestian esan dugu, jada ikasleekin amaitu genuela. Azken txamparako gurera gonbidatu ditugu ikastetxea barrutik ezagutzen duten, baina nolait ere ikuspegi objektibo samar bat eduki dezaketen bi lagun. Xabi Izagirre eta Alba Puente praktiketako irakasleak. Egunon, bioi? Eixo, egunon. Zenbau zabiltzate, lehenik eta behin, okerrezpa naiz, eskarmentuari dagokionez, maila ezperdinetan zaudete. Alba, zuk zenbat daramazu ikastetxean?
2 aste, eta banago aurre hezkuntzan 3 urtekoekin. 3 urtekoekin, ze polita gire. Txikiak. Eta ze galduta dauden batzutan, ez da? Bueno, polita da. Iritsi ginen aurrekoan probak egitera, dena montatu genuen tresneria kamerak joan den aste artean, ziurtatzeko ongi funtzionatuko zuela, eta patioan zeuden 3 urtekoak. Eta batzu gustora, eta besteren batola satelite samar galduta, handitasun horretan, ez da? Bueno, en fin, Xabi, zuk zenba denbora? Bueno, badara matorain ja, laugarren mailako praktika egiten 3 aste, baina aurretik egon nintzen zentroan, eta hori, esperientzia polita izan zenez, itzuli egin naiz. Irakasletza, zure kasuan, Alba, bokazioa familiatik datorkizuna, nonbait irakasle asko dago zure familian. Bai, betidanik izan dut hori hezkuntza eremuan dauden familiarrak, eta adibidez nire ama orientatzailea da, eta orduan hortik nire ustez ikusi dut irakaslea izateko gogoak. Zure kasuan, Xabi, zalantzaten ibili omen zinen kazetaritzaren eta irakasletzaren artean. Bai, hori betianik, kirola eta asko gustatu zait, horregatik alde horretatik kazetaritzak deitzen ninduen gehiago ez, bueno, gero bigarren mailako praktikak egin nituenean, hori zalantzak argitu nituen, eta ikusi nuen benetan irakasle. Hau zela zurea, ezta? Zer nolako rola jokatzen duzue gelan, Alba, zein da praktiketako irakasla beten lana? Gure kasuan uste dut hezkuntza asko aldatu dela, eta gaur egun irakasle bezala gidariak izan bargarera, laguntzaileak, eta ez hainbeste transmisore edo autoritate eredu bat. Hor, asko aldatu da irakaskuntza, ez da? Garai batean, eskatedra egiten zen, nolabait esateko, gaina zentzu literalean kasu honetan, eta orain fokoa gehiago dago jarrita aurrarengan, ikaslearengan, egiazko protagonistarengan, ez da? Bueno, hori gehien bat, haiek aukeratzen dute klasean landu nahi dena, ez? Haien interesei egokitu behar zaie kurrikulumak eskaintzen dizkigun gailuak, ez? Eta hori, gailu horiekin eta aurren interesa elkartuta, saiatzen gara, hori, klasea erakargarri egiten. Alba, ni itzuliko naiz 3 urteko aurren gana. Zure simetrikoa naiz, ni zalantzatan ibili nintzen irakasletzaren eta kazetaritzaren artean, eta azkenean kazetaritza dinuen, baina aurrak asko gustatzen zaizkit. 3 urteko aurrekin zer egiten duzue? Hor zer da, errutinetara ohitzea, taldera, zelan egiten duzue? Bai, orokorrean errutina batzuk ditugu, horrek laguntzen dielako klaseko giroa ona izatea eta lasaia, eta gero ere baiaten gara psikogelari adibidez motrizitate lodia lantzera, edo grafoak egiten ditugu motrizitate fina ere jorratzeko. 52 urteko ikasle batekin zerbait egin zenezakete psikomotrizidade lodi horretan? Bai, baita. Akaso bai, ez da? Seguro. Bueno, txantxak alde batera utzita. Ze ikasketa egin duzuzuk? Aurre hezkuntzakoa edo? Aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza gradu bikoitza, naiz lehenengo promoziokoa, nupen, eta oso pozik nago, ze ez nekien eta oraindik zalantzan nago aurre hezkuntza edo lehen hezkuntza nahiago. Batera edo bestera egin. Zuk argiago daukazu, Xabi, ikasten ari zara? Nik lehen hezkuntza egin dut, eta hori banekien helduagoak nahi nituela ez. Hori esaten duzuna 3 urtekoak eta badaude pixkat satelite moduan, eta ja laugarren mailan eta badute burua pixkatxo bat, hori. Eginagoa. Eginagoa hori da. Eta ze mailatako ikaslekin ari zara? Banago laugarren mailan. Laugarren mailan, hori da, 10 urte? 9, hori. 10 urte, ez da hor? Hori da. Eta, zer moduz moldatzen zara? Pozik, hori tokatu zait talde polita gainera, hori arazorik ez duena, orduan esperientzia oso erreza izaten ari da ez. Hor, esan duzu, kirolagoko duzula, gorputze ziketa irakaslea zara, edo bestelakoetan ari zara, nola da kontua? Aurretik egin nuen goimaeko ziklo bat, hori tafat, kirola eta aktivitate fisikoarena, eta hori etorkizunean gustatuko litzaidake, atera barko dut espezialitatea. Hau etzegoen gidoian, pasazidaten informazio pixka bat, eta ikusi zaitut, ez dut honek soinketa irakasle izan nahi du. Bai, ala, bai. Ederki, orduan esperientzia polita izaten ari. Bai, oso polita. Ongi tratatzen zaituztete, ezkaban, Jaion Altuna zuzendari orain begira zorrotz batekin, irribarrearekin hori ere bai. Ondo tratatuko ez bagintu, ez nintzatzet gehitzuliko. Hori da, eta kaso mikrofonan ere itzinean jarri ere ez, ezta? Hori da. Ederki, bikote,
mila esker, behonde izuela, zuen lanaregatik, izan ere, ez darabiltzue edozein langai, ez da zer nahi, erran baita ez dela gauza bera, errespetu guziz torloju gileekiko, torlojuekin lan egitea, edo aurrekin lan egitea, oso langai sensiblea da, guztiok asko maite ditugunak, eta etorkizuna dira, haze topiko sorta bota dudan, denbora gutxian, baina benetan ala sentitzeo, zer demontre. Estimatua dago, eta ikusentzuleok, pentsatzekoa da, guraso asko izan ezaretela, etxetik saioa ikusten, zuen seme alabak ikuste aldera, bada behonde izuela, oso seme alaba jatorrak dauzkazue, oso ikastetxe txukunean ari dira, zuzendaritza talde eskuzabal, eta engaiatua daukana, plazerra izan da, zuentzako guziontzako, bai gurasoentzako, baita gure ohiko entzuleentzako ere saio berezi hau egitea, antxoandik, ikastetxe publiko honetatik, indarkeria matxistari erreparatzea, euskaraldiari erreparatzea, eta beste hainbat gairi erreparatzea, mila esker lankidei, ezpaita erraza izan, bigarren irteera hau gure kamera adimentsu berezi hauekin, jarraian utziko zaituztegu, Euskadi Irratiko lankideen konpainian, badakizue ordu bat eta erdietan itzuliko dela Euskal Herria irratia, 88.4, eta horre entzunen duzuela, .3 barkatu, eta horre entzunen duzuela albistegia.